Niara ez da amaitu duenik eta puntuagarriekin eta hori egiteko desiatzen egon dira orain. Karibe komenta taldekoak Joseba Otegi, Unai Mendizabal eta kopla eta gaitako dizue, laguna kopla, amabi osatu arte, egoera bat gaitza hartuko. Eta hau da, kartzelan koplak atatzeko duzuen egoera. Gaurko saioa grabatzen ari zareten 3 kameralari zarete. Hau dute, amabi kopla osatzeko egoera. Gaurko saioa grabatzen ari zareten 3 kameralari zarete. Zizurkildarrek hasiera hortan ia eman dute dena, seguru nago gaurre agurra ingo zutela hobena, seguru nago gaurre agurra ingo zutela hobena. Beñati beira jarri janago, zumea topera detia, grabatu nahian eskumuturran azpikotatua fia, grabatu nahian eskumuturran azpikotatua fia. Ia 2 metro altura eta dauka olatu maeta, ean fokatu eta bete zait memoriaren ta. Ni ez darritik beste beti hain justu, ta ez dit ezerk balio. Propoleoren partez hartu behar omen data propolio. Propoleoren partez hartu behar omen data propolio. Beste tarte bat hartu detoran, tablatua grabatzeko. Bazan garaia bertsolariak kupetartian jartzeko. Bazan garaia bertsolariak kupetartian jartzeko. Botoia eman eta enfokatu dut lehenengo planuan hori ongi. Joe benetan guapua zer da betaurreko ilun hori. Joe benetan guapua zer da betaurreko ilun hori. Hasieratik euskilearekin horri bili naiz disputan, reflejo latza egiten zuten mendiren antiajutan, reflejo latza egiten zuen mendiren antiajutan. Beste gauza bat ere hartu nahi eta hor nabil jotake, juezan nahiak grabatu nahi nu eta madik ez daukate. Juezan nahiak grabatu nahi nu eta madik ez daukate. Gaurkoan ezer grabatu gabe joango naiz behar bada. Felixek berriz jota lurrera bota baitigu kamara. Felixek berriz jota lurrera bota baitigu kamara. Ikustazue kamara gixan dago irazusta barrena, saio hau goguan edukiko du 20 urtean barrena, saio hau goguan edukiko du 20 urtean barrena. Ia bukatu dute saioa, ta bukatu da ikara, grabatu nahi dut bitalde hauek emandako besarkada. Zedero ete ben